Kaixo laguna, esan didate, igandea jai ezin izango dela egin. Eta niri pena handia ematen zidan, zen askotan egoten nahi zuekin ipuin artean. Eta orduan, pentsatu dut bideo txiki bat egitea zuei gabon onak eskatzen. Eta begira, nik ekarri ditut kandela batzuk zua pizteko, ekarri dut ura, ekarri dut garia, harriak, mendian hartutako erromeroa hartu dut, eta mendietako lore batzuk lehortu egin ditut, eta begira ze altare polita egin diedan, Olentzero eta Marido Mingi hartzeko nire etxean. Idatzi diet eskutitza eta dena daukat prest, beraiek goxo etortzeko nire etxera, hau dena ikusteko eta niri opari batzuk ekartzeko ere, bai. Eta hau, hain prest daukadanez, esan dute, mentxe bertan kontatuko diet ume batzuei, zuei, ipuintxo bat. Eta gogoratu naiz, bazen behin, umetxo bat, bizizela, baserri handi batean, larre berde batzuetan, basoaren ondoan. Ume hori Miren deitzen zen. Eta Miren alako batean amamarekin bizizela, eginda zeukaten bizkotxo bat, arratsaldean jateko, eta bitartean esan zion Mirenek amamari, amama joango naiz jolastera pixka bat parkera, Eta amamak esan zion, bueno, ados, joan zaitez basora, baina kontuz, zut badakizulako norbi ziren basoan, ezta? Eta Mirenek esan zion. Amama, klaro dakidela norbi ziren basoan. Basoan, tartalo bizira. Kobasuloan sartuta bere ardiekin. Eta ni kontu handiarekin ibiliko naiz, badakitarako, tartalo, umeak jaten dituela. Mirenek historia hau tartalorena bazekien. Amamak gauero, falta gabe, kontatzen ziolako Mireni tartaloren historia. Eta orduan Mirenek bazekien ez historia hori balasai asko basoan sartu zen. Eta basoan sartu, eta ikusi zuen erromeroa. Eta bere mamari erromerozko infusioak asko gustatzen zitzaizkion estarrirako. Eta orduan esan zuen, pixka bat eramango diota mamari. Eta horrelako erromero pixka bat, hartu zuen. Eta hartu zuen pixka bat, eta han urrutiago, erromero gehiago. Eta abiatu zen, eta erromero hartu zuen. Eta pixka bat arago, eta erromero gehiago, joan egingo naiz. Eta arago, eta erromeroa joan. Sekulako ramo bazeukan beradia erromeroa, baina han, kobasuloaren ondoan, erromero bat, lore eta dena zeukala. Eta Mirenek esan zuen, bueno, pixka bat hartuko dut. Eta ara joan, eta kobasulo ondoko erromeroa hartu zuenean, bapatean, ardipila bat hartu ziren, Miren hartu eta pipa, konturatu gabe, xup! Ardi guztian, Miren kobasulo barrura eramazuten. Eta han zegoela, kobasuloa, ardiak, amamarekin gogoratu zen, eta pum! Ez da hau izango tartaloren kobasuloa. Miren erdi izututa, argi baten atzean izkutatu zen, eta ardi guztiak pasazirenean, nor sartuko basulora? Bai. Tartalo sartu zen kobasulora bere gorputza hundiarekin, bere begi bakarrarekin, eta sartu ezain pronto, hemen ume bat dago. Miren, ardiaren atzean, izututa, eta tartalo azizen bilatzen, usaintzen. Tartalok begi bakarra zuen, zudur bakarra, baina usaimen eta ikusten, sekulakoa zeukan usaimen eta ikusmena. Eta orduan oso gutxi kostatu zitzaion eta hemen zaude! Jan egingo zaitut! Eta tartalok zeukan ahoa hain handia. Eta Miren zegoen hain izututa, bakarrik alziola begiratu ahoa handi hori. Eta ahoa handia ikusi, eta ikusi zuen Mirenek, tartalok txantxarra zeukala, eta txantxarraren ondoan sekulako mina. Eta orduan Mirenek gogoratu zuen, amamak ondo esaten zuen bezala, berakatzak aginetako minak sendatzen dituela. Eta orduan horretaz gogoratu eta esan zion, tartalok, segundu bat, nik min hori kentzen badizut, ezin nauzu jan. Ez badizut minak kentzen, jana zazula zain.
baina egingo dugu tratu bat. Etxera joango naiz, gauza bat oparituko dizu, eta horrekin mina kenduko zaizu, eta horrela ni libre geldituko naiz. Eta tartalok zeukan hainbesteko mina aginetan, esan ziola, mina ukendu ezkero, libre geratuko zara. Mirenak ordua, korrika abiatu zen Miren bere etxera, hartu zuen bere amamak ondo gordetzen zuen berakatza, eta berriro Kobasuloran sartu, eta han ikusi zuen tartalo. Lasai tartalo. Hartu, berakatz zati bat. Eta gauero, jarri behar duzu, mina daukazu leku horretan. Eta ni, 3 egunen bueltan etorriko naiz, eta mina baldin baduzu, jan beharko nauzu. Baina mina pasatu bazaizu, libre geldituko naiz. Eta ala egin zuen tartalo. Gauero, berakatz zati bat jartzen zuen aginetan. Eta 3 egunen bueltan, Miren, pixka izututa, baina konfiantza pixka batekin Kobasulora joan zen, eta han ikusi zuen tartalo. Lasai, zuaren mandoa. Horrean Mirenek galdetu egin zion, haizu tartalo nola zaude hobeto, kilikolo edo gaizki. Eta tartalo hartu zuen Miren horrela, eta musu bat eman zion Mireni buruan, eta tartalok eskerrak eman zion Mireni. Eta oraingo horretan, tartalok ez zuen Miren jan, sopa handi bat prestatu zuten, eta biak batera sopa goxo-goxoa jan zuten. Handi geroztik, Miren eta tartalok batzen direnean, Mirenek, oraingoan ez dauka beldurrik, Mirenek beti erremedioren bat oparitzen diolako tartalori. Eta tartalok historia batzuk kontatzen dizkio Mireni Kobasuloan sartuta. Hala ere, zuek mendira zoazenean kontu zibili Kobasuloetan, bada espada. Eta hala bazan, edo ez pasan, zar dadilak hala bazan, eta atera dadila zuen etxeetako saloietan. Aizue, Gabon onak pasa, zintzoak izan, eta idatzi eskutitzak opariak eskatzen, zeagian, sorpresak ikiko dituzue, ezta? Zoriontsuak izan, asko jolastu, eta Gabon onak